Gaur Tuio Gasteiz etapa egin dugu. Igaro ditugun mendiak 908 metroko garaiera dutenak izan dira. Tuion hotz egiten zuen eta behe-lainoa ere itxia zegoen. Errepidea jarraituaz, Argantzun herrira iritsi gara. Hemen ere behe-lainoa lagun genuela, Peinuketa mendira igo gara. Hemendik aurrera eguzkitaz gozatu dugu, eta San Miguel, Busto, Urau eta Eskibel mendiak igaro ditugu. Non azken honetan gazteluaren hondakinak ikusi ditugu. Armentian bukatu dugu ibilaldia. Eta aurpegiko azal zimurrean lekukotasuna. Ordulariaren esan jarraituan zarragotzen dira, haren mintzoari erantzun ezinik ez bailarritua. Zaharrek ametsik ez, liburuak lotan, pianoak isil, katutxoa hilzen, arnoaren suak ez ditu alaitzen. Beren mundu hori txipiagotzen da ordutik ordura, oetik lehiora, oetik salara, oetik oera. Eta irtetzen badira, besotik helduta, apainago jantziz. Zaharrago baten ehorzketa hartan parte hartzeko da. Zotintan egarrez, une labur batez, hila honesteko, badakitelarik beraien ordua ere hurbil dela. Zaharrak ez dira hiltzen, lokartzen dira behin lotan irauteko. Horregatik bada, beldur direlako, daramatak besteari arnasa itzuliz. Baina alferrik da, bat hiltzen denean bestea da galtzen.